zala. Finalerdiak. Finala. Eta pentsatzen genuen, bai, eta alaxe gertatu. Atzo zen bideoklipa bidaltzeko azken eguna. Ze pasatuko ta... Ba, hoixe pasatuko, zertzeate ba. Azken minutun, txirriña jotzea zihula, orduntxe, jaso genitula bideoklipak, erremedioik ez dakazue. Ez, hoxe, aldez aurretik, eskerrek asko bideoklipa bidali dituzuen guztioi. Hartu duzen lana eskertzekoa da eta emaitzak ere oso interesgarriak. Etzeat emakalak. Alopecia en la lengua eta erromoko euskaltegikoak izen politiak alopecia en la lengua. Hori izaten da, Tocó con la garganta. Ez da ona, Alopecia en la lengua eta erromoko euskaltegikoak izan ziren otsaileko multzotik finalea pasatu zian bi bideoklipak. Eta oain berriz, martxoko multzo hortatik finalea pasako dienen izenak jakiteko ordu aldu da. Kontrako estarreko bideoklipa lehiaketako 3. eta 4. finalistak. Patxi, Harry, redoblen bat, zeozer, venga. Dia, Maila Zirus, Maila Bitik eta Depistatxos, Oiartzuarrak, zorionak. Zuek izango ezue, aurrez hautaturiko bi finalistekin batera, 1.000 euro irabazteko aukera. 1.000 euro, errex esatea. Oain ikusle ontsan da, zuen botuek erabakiko dute nor izango dan garailea, bihartik aurrea. 4 bideoklipak eitb.comen izango juzu ikusgai, eta zuen botoen bitartez, 1.000 euro irabazten lagun diezaiek ezue. Hemen, azken, bi finalistak! Ginen gazte gara denbora garamatz aurrera lagunekin lotza galdu ikesi maiatzen norbera ez dau biderik hobeagorik konfiantza baino ez dau aukera hobeagorik konfiantza baino. Bakizu eitb.comen sartu, bozkatu eta lagundu, 4 finalistei 1.000 euro irabazten. Nola zima, de Pistatxos Oiartzuarrak, erromoko euskaltegikok, Maila Zirus, Maila Bitik eta ire ustokok, alopecia en la lengua. Eta gainerako guztiok ez etxi, ez da pentsature, oaindik 500 euro irabazi ditzakezue. Oain apirilaren 9 arte, bozkatu hoxe egin behar da. Egun hortan apirilaren 9an jakingo deu zein diren sarituak. Beaz, bihartik aurrea, Depistatxos, alopecia en la lengua, erromoko euskaltegikok eta Maila Zirus, zuen lagunak eta moitzen hasi eta botatu dezatela eitb.comen. 1.000 euroko saria zuek emango ezue, boto bidez, ikusleok. Eta 500 eurokoa berriz, guk euk. Azken hoi, apirilan, 9an. Dagoeneko, badaki zentzu dien 4 finalistak, beraz, bihartik aurrera, tiki, bozkatu.